Kaixo nabigatzaileak, gaurko egun oso berezia da zuekin egoteko, erikaz gaude denbora gorzo hau zuekin gozatzeko. Ongi etorriak izan, bikote grezia. Gaur 10.2 jolaseko dugu. 10.2 sortzi forma jolaseko dago. Lehenengoa FFA deitzen da. Horretan denak denen kontra da. Eta etzen batzara urrengo partidan lehen bezala jartzen duzu. Bigarrena survival da. Hor etzen batzara berriro hasi batzara jolazten. Hirugarrena beatin da. Hor gorria urdinen kontra da. Eta zaitu batzara beste taldekoak iztea. Eta laugarren modua, elautin da, hor, urdina, gorria, berdea eta morea dira, eta ez barzera beste taleak itzea. Bosgarrena, bitin antzekoa da, baina gertatzen dira da lau base ezberdin, eta zuk lau base horiek dominatu egin barituz. Segarrena, tag deritzo. Eta tagean lau taude daude, beste kolore batek, ba, zu hiltzen zaituenean, zu hil zaituen kolorearen berdina bihurtzen zara. Eta horrela guztiak kolore berdina izan arte. Zazpigarrena, maze deritxo. Eta maze FFA-aren antzekoa da, baina mapa laberinto bat bihurtzen da. Eta azkenengoa sandbox deitzen da. Eta mapa txikiago du egiten da. Eta eta lehiakide kopurua ere. Eta orduan bakarrik jolasten duzu, da beste lehiakide bat sartu arte. Hau aztea esan, hau aztea zaigu zatea. Partidan joan ahala, kanoia lantu alduzu. Espero dugu ondo pasatu izana, agur eta horrengo arte.